Eta, bueno, retirada egin zuten, eta, karo, haiek pentsatzen zuten, Frantziara helduko gara eta hartuko gaituzte zilatu politiko moduan, ez? Eta, bueno, sortea, ez, bizitzan sorteak ze garrantzi duen, ez? Ez dakit, koronel bat edo hurbildu zitzaion eta, oye, chaval, ven, que tú, ¿cuántos años tienes? Que todavía eres muy joven, no eres menor de edad. Mira, tú espérame aquí, no te muevas de aquí, Bueno, hurbildu zitzaion jendarme bat eta esan zion, a ver, bene, ez dakit zer, tal. Eta hartu zuen eta kamioi batera. Hor, aldatu zitzaion dana, ez? Segurazki, generale horrek eramango zuen umeekin edo nik zer dakit, ez? Bueno, gauza da hori, eraman zituztela, kamioietan Argelesera. Joan zen Argelès-sur-Mer. Argelès-sur-Mer da gaur egun gu egonda gauz, da leku turistikoa. Dauka hondartza handi bat. Hor, badago beste hondartza bat, San Ziprian, hor ere egon zen hori konzentrazio esparru bat. Eta hor, egin zuten izan zen danak sartu hor konkretuki Argelesen egon ziren 250.000 pertsona. Eta itxi egin zuten. Zeuden hondartzan, Hondartzan, disenteria pila bat, eta arazo pila bat, eta arekin... Otzailean, izan zen otzaila oso hotza. Oso hotza, hotza hundia pasau, jende asko izan. Eta, bueno, hor denbora luzean ezen egon hilabete bat, edo, baina, bueno, esaten zuen hori zela, saiatzen zirela bizirik irauten, ez? Eta hor adibidez aipatzen zuen manta bat eukitea oso importantea zen. Zulo bat egiten zuen eta manta baten, ez? Eta, bueno, gogoratuko duzu batzi, gaixorik zegoenean ja nire aita, egun baten sukaldean, batean hasi zen negarrez. Eta, es que si no tenías una manta, te morías. Si no tenías una manta, te morías, no? Eta ikusi dudanean, antzerki obra hori, Frankoren Bilobaren gutuna, ostia, ikusi nuenean, pertsonai batek, zijoal manta batekin, esan nuen, hau, hemen informazioa egon da, jakiteko, hor zenba jente hil zen ezeukalako ezer, ez? Txiz egiteko joan behar zuten horra, osea, gano, edateko horra, gaixotzen ziren, hiltzen ziren hotzez, bueno, oso txarto, ez? Hor kontatzen zuen bai, hor zegoela el barrio txino, zonalde bat, el barrio txino de Barcelona, eta despistatzen bazinen, desagertzen zitzaizun dana, arropa eta dana, ez? Eta, bueno, pizka bat, buscándose la vida, eta hori, eta hor ere aipatzen du los espais, horiek ziren arabiarrak, marokokoak, izango ziren, horiek zalditan ibiltzen ziren, eta jotzen edo tal, no? Eta, bueno, Argelesena izan zen oso gogorra, gu Argelesen egon ginen, oin dela urte batzuk, eta badago elkarte bat, bazkide egin nintzen, eta bilatzen zidaten informazioa, eta zen Le Republicain Espainolen Le Fil edo lako, tal. Eta, bueno, Bai, eta gero, kuriosoa da, Frantziak, Frantziak beti saiatu izan da olako gauzak izkutatzen. Osea, hor egarri gisa dago olako harri bat, kristolako ondartza da. Txikia gutxien, ez? Eta ez duzu topatzen, eta ibili ginen topatzen gendun orain garriren bat, edo zer. Eta harri baten, plakatxo bat. Izkina baten, osea, ia ez duzu ikusten, ez? Hori da geratzen den